zer gertatzen da? Triste zaude, gaixoik zaudala. Ene bada, baina zu pasatzen da ba. Zaguak badabiltza, guztiz harrituta, azpalditik baitira, nahiko kezkatuta. Hiru lagun badaude, kalean galduta, katuaren presentziak ditu beldurtuta. Zer gertatuko da, ba? Gure lagunak orain dela ordu asko etxetik alde egin dutela eta oraindik ez dira bueltatu. Bai, agian jolasen ibiliko dira. Edo liburu bat irakurtzen. Ai ama, edo agian lagun sakatuarekin topatu da. Ez izan hori mesede. Azkenean, heldu gara etxera. Justo dela hartu duguna. Amuzakatua, gure etxetik ibili da, busten harrapatu nahian. Bai, ia, ni harrapatzen nau. Nire gainean neukan. Eta ni, libretu nahi, salto handi bat inguruan. Bestela, pasaden urteko katua, lasai eta lotia zen baino horrek, amuzakatuarekin adi egon behar dugu. Aurreko astean, bi lagun harrapatu zituen Baskarian jateko patatekin. Zeo zer egin behar dugu! Bai! Seguen asamblea egingo dugu, eta guztion artean, seguro ideiaren bat, buruatzen zaigula, gamuzakatua kanpora botatzen. Eberto, seguen asamblea! Bai! Guazen asamblea egitera! Zaguak, etorri! Larrialdi bat daukagu! Oso arazo larria! Etorri! Bai! Etor zaitezte asambleadara! Gamuzakatuak jan nahi gaitu eta! Tu, seguen asamblea konbokatu da! Tu. Momentu honetan Samuel lehendakaria izendatzen nahi. Hasiera emango diogu asamblea oraintsu. Itzitu zeiten Jon Ramon. Hitz egin nahi dugu! Ez! Gure nego, gure txanda da! Hitz egin nahi dugu! Hemen bat ugara gamuzakatua garaizteko. Norbatako du ideia hon bat? Munduko ideiarik onenak ditu. Ari, ilarbiren dakari. Ez daki. Izitu zaitez! Ez dakizu ezer! Mesedez, lasaitasuna. Banan eta errespetu, txitxinoren txanda da. Nire ustez, gamuzakatua soka batekin lotu behar dugu. Horrek ez du ezertarako balio! Oso zaila da! Oso txikitsua gara! Mesedez eta favore, arren, denok batera hitz egiten badugu ez gara ulertzen, banan, mesedez. Nire ustez, honen izango litzaketena oinetan margoa botatza. Horren pasatzen den ikusiko du. Ideia bikaina! Oso ideia bikaina! Eraito! Ez nago ados, lagunak. Gamuzakatua alde guztietatik paseatzen bada, ez dugu inoiz jakingo non dagoen. Orduan zaindariak bizitatuko ditu, gabe adio baten begiratzeko. Ez! Gamuzakatua zaindariak nago ditu! Zerbait egin behar dugu, guztiok batera, katua datorkigu, uharrapatzera. Beratorrik alabik, batetik bestera, horrela zinda irten, inoiz kalera. Gustanuak zagutzuaren txanda. Ari mundu guztia, ideia bikaina bururatu zen, gamuzakatuari txitxarra jarriko diogu, horren pasatzenen entzungo dugu. Bai! Hori bai ideia bikaina! Gora Guztango!
Ai de txokolate, un arditu.